Hemen pantailaren bestaldean Irati Agirre Azkunaga daukagu. Kaixo Irati, ze moduz? Kairo, Txabi, oso ondo, eta zeu? Ondo. Igande honetan zita bikoitza, ez? Daukazue Aiaraldean, alde batetik zuen antzeslanaren, noiz utziko dio euria egiteari antzeslanaren aurkezpena edo horren taularatzea Urduñako kaleetan barrena, eta gero arratsaldean faktorian antzeslan horretan oinarritutako ikus-entzunezko piezaren aurkezpena, ez? Bada nahiko bai ikus-entzunezko pieza eta bai antzeslana esan daitezke nahiko berezia direla, ez? Berezitasun ugari dituzte ohikoan ikusten diren antzerkiekin alderatuta gutxienez taularatzeari dagokionez, ez? Nolakoak dira edo zerk egiten du bi pieza horiek berezi? Bai, zuk esan bezala, nahiko pieza, desberdinak edo gutxienez beste formatu batean edo beste formatu batetik abiatuta eraikitakoak dira biak, bai ikusentzunezkoa, bai antzeslana ere. Antzeslana antzerki ibiltari bat da, performance moduko izan daitekeena, baina gidoi bat dauka oinarrian. Beraz, ez da uneko performancea, baina bai irekita dago nolabait jendeak ibilbide horretan zehar antzeslanari ematen dion hori jasotzera, ez? Hau da, lehenengo aldiz, 2021ko urrian estrenatu genuen Gasteizko nazioarteko antzerki jaialdian, eta bertan, bertako Gasteizko auzo baterako propio egin genuen, eta ostean Bilbon ere Aldezarrean egin genuen otsailean, 2022ko otsailean, eta oraingoan Urduñara goaz. Eta honek esan nahi du, noiz utziko dio euria egiteari estela antzeslan estanko bat edo estatiko bat, ezta? Urduñan adibidez, duela aste batzuk bertan egon ginen, ibilbidea ikusten, planeatzen, bertako espazio, bertako arkitektura ere kontuan izateko antzeslanean bertan. Esango genuke berez antzeslan honekin espazio poetiko batzuk edo metaforiko batzuk eraikin nahi genituela espazio fisiko erreal batean, ez? Kasu honetan, adibidez, Urduñan. Segurazki, behar bada, etortzen direnek ezagutuko dituzte Urduñako kale horiek, baina antzeslanaren bitartez beste esanahi bat emango dioz. Ez da horregaitik esaten dugu gehiago dela esperientzia sensorial bat, ez, arrazional bat, baino edo nolabait esateko ez dela histori bat kontatzen da, baina ez dugu uneko unean histori hori entzun, ulertu behar baizik eta entzun eta bizi. Eta ikus-entzunezko arratsaldeko filma, Aiaraldeak intzen faktorian jarriko duguna ere ari horretatik, bide horretatik. Filmak histori bat kontatzen du, baina berez soinuak, narrazioak, ahotsek eta musikak ematen dioten eta sortzen duten mundu horrekin ikusentzulari zerbait sentiarazi nahi diogu. Horregaitik, bata bietan, amankomuna den faktore baita ere teknologiko bat dela aurikularrak, ezta? Bai antzerki biltarian, baita filmean ere, entzuleek edo ikusentzuleek edo bertaratzen direnek, aurikular batzuen bitartez entzungo dituzte protagoniste kontatzen dituzten horiek eta entzungo dute lehen esan dizuan espazio poetiko horietan sortzen diren soinuak. Esan daitezke, kasu batzuetan humanoak edo gizatearra dienak, beste batzuetan makinenak eta abarrez. Baina garrantzitu da guretzako interesantea zen, azkena aurikularrek nolabait bizi dugun beste realitate batzuetatik isolatu egiten gaituztelako, ez? Orduan, momentu horretan, erabiltzaile edo ikusentzulea sartuta dago esperientzia murgiltzaile batean, beste realitate batzuetatik isolatuta eta antzeslanean kontatzen denaren barru-barruan. Eta aipatu duzu, ez? Urduñara joan zinetela edo, joan zaretela berez antzeslana moldatzeko. Asko aldatzen da antzeslana inguru giroen arabera, zenolako, ez? Hartu emana dago, ez dakit, inguru giroaren, Gasteizeko auzo batean egitearen edo Urduñako kaletan egitearen artean. Asko aldatzen du antzeslana, aberastu egiten du, nolakoa da hartu eman hori? Galdera interesante da, Txabi, esan, batzutan burua uste asko ekartze dizkigulako. Eta ikuste duzunez, ondino ez dugu txoko askotan egin, baina jakinakuk batzuetan, danok bezala, badauko gure plana buruan, badakigu zein den gidoia, hasiera, bizkaiat konfliktoa gertatzen da, garapena eta bukaera, eta orduan Gasteizen propio egin genuen ez auzo horretarako, gero
errepikatu nahi izan dugu beste auzo batzuetan, baina jakina, zuk esan bezala, auzo batek ematen dizkizu gauza batzuk, beste batek beste batzuk. Orduan beti bigarrena egitera goazenean pentsatzen du, ai, honek ez dauka hau edo ez dauka Gasteizeko auzoak adibidez zituen horlako oso errepide zabalak eta bueno, ez zegoen jende askorik eta pentsatzen genuen hori ona zela eta bar. Baina gero Bilboko 7 kaletan egin genuen ostegun batean, gaina ja tabernak eta irekita zeuden garaian otsailean esan nahi dut, eta esaten genuen, jende asko egongo da eta behar bada ez dira honik egingo honek antzeslanari. Eta bueno, azken aldera antziz izan zen, ezta? Jentea kanpoan egoteak eta esan bezala antzeslanean sartuta egoteak, eragiten dizu pizka bat, eragin nahi genuen hori dela fikzioa eta errealitatearen arteko nahasmendu hori, ez dakit bizitzen ari naizena askotatik da, entzuten ari naizena dela benetazkoa eta ikusten ari naizen kale eta persona hauek diren fikzioa edo aldrebez. Eta orduan, bueno, orain Urduñara joan garenean ere esaten genuen, baina ez daukagu hau, karo, eske Bilbon egin genuen gauean eta orain eguerdean izango da, domekan igandean, ordu batetan delako, orduan argiarekin, ez dira ikusiko kaskoen argiak eta bueno, horrelako zailtasunak izate ditugu, baina guretzako ere uste sortzaile bezala oso interesgarria dela, jartzen gaituelako ataka larri batean nun, nolabait konponbidea behar diogu, eta konponbide horretan askotan sortzen da kreatibidadea edo sortzen diren konponbidek emati diote antzeslanari ere bizitasuna, ez da, freskotasuna. Gidoian ere, jakina, ajusto batzuk edo egin bat ditugu, edo aldaketatzo batzuk, han Orduña aldezarrena eta kotxe askorik eta ez da ibiliko eta kotxe egiten diegu erreferentzia. Orduan, orain autoi egin beharrean beste zerbait ingo diogu, edo Arrisko kaleire referentzia egin beharko diegu. Orduan, asko aldatzen da arkitekturari dagokionez, baina esan beharra dugu baita ere ez dela antzeslan bat ere, zaite espezifik esaten dena, hau da, toki batera joan eta propio toki horretarako sortua. Guk, esan bezala, historia bat dugu, kontakizun bat, gidoilariak kontatu nahi zuen istorio bat, eta gero egiten duguna da, topatzen ditugun espazioek ematen diguten horietara, ezaugarri horietara moldatu. Aipatu duzunari lotuta, argumentuak ere badauka, nolabait, harreman bat edo gaur egun bizi dugun, edo gutxienez orain azken 2 urteetan bizi izan dugun errealitatearekin, ez? Edo gutxienez horretan inspiratua badago. Bai, Txabi, bai, ala da, egia esan, lehen komentatu dizut zelan, saiatzen garen edo gure helburuetako bat ere bazen, fikzioa eta errealitatearen arteko nahasmendu hori sortzea, ezta? Eta aurikularrek ere nolabait lagundu egiten dutela, kanpokoa iruditzen zegulako momentu batean, behar ez dela errealitatea eta entzuten ari garena, hau da, sartzen ari zaigun hori, bai, ezta, isolatu egiten gaituelako kanpotik eta murgildu nolabait antzeslanean. Eta gauza bera baita ere filmearekin hori lortu nahi genuen, horregaitik egiten diogu baita ere, performance cinematografikoa edo zuzendariak ere momentuan erabaki behar izan zitulako planoak, eta, pase bat baino gehiago ikusi zuen eta gero gizuen montaia. Baina gidoiari dagokionez, berez, 2032 Euskal Herria irudikatzen dugu antzeslanean, irudikatzen saiatzen gara, eta, batez ere, 2062 urteko Euskal Herritarra, ezta? Ez dela bizien Euskal Herritar hori, zeintzu diren bere arazoak, eta nolabait egia espazio, lehen poetikoa zaizut, espazio poetiko distopiko bat sortzen dugula, hainbat pandemia eta konfinamenduren ostean geratu den gizartea islatzea delako helburuetako bat. Egia da, gero, antzeslanaren erdialdean ez dute lan spoilerrik egingo, baina badago aldaketatzo bat moduan, eta 2032 urteko Euskal Herritar hori, batean, 2022koa da, ez da, hau da. Entzulek edo, antzeslanera bertatzen diren ikusentzulek, eurek ere bizi izango dute nolabait lehenengo persona. Zergaitik, alde batetik oso ezagunak zaizkigun egoera kontatuko direlako, baina nolabait mugara eraman da, eta beste alde batetik ere, bakoitzari ematen zaiolako erabakitzeko eskubidea edo, ezta? Kontu bat gertatzen da hor erdian, ibiltaria izateak ere ematen digu aukera hori, hau da, publikoarekin jolas edo, bestelako jolasak edo sortzeko, ez? Hau da, publikoa era aktiboagoan integratzeko antzeslanean, sala batera bagoaz, orain ezarrita egoten gara, eta, espada galdera bat egiten digulako aktoreen batek altzatu bargarelako edo, nahiko era pasiboan jasotzen dugu antzeslana, eta kasu honetan ez da bakarrik oinez ibili behar direla gugaz, gurekin, baizik eta momentu batean ere erabakiak hartu behar dituztela, ez da, aldera bat egin, beste egin. Orduan, gidoiak ere ematen zuen nolabait distopia horri argia eranzteko bidea, eta argi hori printzipioz etortzen den ikusentzuleak erantziko dio.
Zondo, bisita horiek geratu egiten gara, irati, eguerdiko ordu batetan, igandean, urduñan noiz utziko dio hori egiteari antzeslanaren emanaldia, eta gero arratsaldeko seietan, faktorian, izen bereko ikusentzunezko piezaren edo performance cinematografikoaren aurkezpena. Eskerrik asko, galdera irantzuteagatik eta bertan ikusten gara. Eskerrik asko zeuei, elkarrezketaren gaitik eta zabalpena emotearren. Igandera arte.